Datorren zapatuan apirilaren 12an Sixili gimnastika taldeak bere lehen eskolarteko txapelketa ospatuko du. Bertan Bizkaia, Gipuzkoa eta Arabako 19 klubek hartuko dute parte. Hitzordua Bermeoko Arene kiroldegian izango da goizeko 10:30 aurrera. Maila desberdinetako Benjaminetik hasitako amateur edo senior mailarako arteko 170 gimnasta baino gehiagok hartuko dute parte, guztiak eskolako kirolekoak. Datorren zapatuan beraz, apirilaren 12an Sixili gimnastika taldeko eskola torneoan. Topaketa honen helburua da, klubetako gimnasta harrobiari garrantzia ematea, Euskadiko kluben arteko topagunea eskaintzea, eskola mailan egiten den lana baloratzea eta gimnastikako kirola zabaltzea. Txapelketa hasteko ordua 10:30 izango da, dominen banaketa 12:05 gutxian eta ordu 2:20 bigarren txanda. Gainera, eskolarteko lehen Sixili gimnastika taldeko txapelketa honetan amabitxia Marcela Damborenea, konkistatzaile busturitarra izango da. El Conquistador del Fin del Mundo abentura programan parte hartu duen kirolaria.